Hori da, gaurko honetan, esan da bezala txirlak, osagai gutxi, baina danak primerakoak. Osagaiak esango dizkizuet. Oliba olioa, txirla hondilak, eta gatza lodia. Txirlak hartu, txirla galanta dira, Txirla hondilak. Bilbon txikiak izango ziren, baina gaurkoan Edo. egiteko, pues. A ver. Aukeratu, hondilenako, dana dira hondilak, hori da. Bueno, oso azkarra da, Bai. prestatzeko, platerra. Azkarra da, duzu puntu hartu, Bai. otarra tramankulo beuki, ez ero hartzeko zaparriatik angoiti bera. Batzuk ipintzen dituzte horrela, baina nire ustez horrela zukuak galtzen dira. Galtzen dira. Bai, eta, bueno, Bakoitzak, berikutua. berikutua, bai. Bazuria hola xen, zanda. Bai, gero nik gatz pizka bat botatzen diot. Gero ahoan, beste freskura bat Bai. eukitzeko. Lodia, larria. Lodia, niretzat lodian. Eta horrekin badago, eta jaten gara orain Hola xen, eta Bai. oliba olioa bukaeran, ezta? bukaeran da, zera, apur Apaintzeko bat orduan. platerran apaintzeko, bai. Bagoaz. Bueno, Juan, isenita ez dugu ingo lana. Bai, Eta fundamentuak ingabiltza, eta Juan, tentein berdu lana, makurtu eta pixka bat, bai. ezta? Ipintzen dugu hor, erdian, Hortxen erdian, eta orain, itxaron behar da, ez dakit, zu honekin, igual 5 minutu edo, Zuen arabera izaten da, Bai. indarra ondila barin badaka, batzutan berda pixkat moteldu, eta gero moteldu, gero Moteldu edo zabaltzen altza, hori da, nola- altza, hori da. nola den hori da. parrilla, bueno, eta zera, Hola, xenango geha, baina, bitartian, hau zabaldu bitartian, kontari jardungo dugu. Zuk Bai. nundi noa ikasi dezun parrillan. Bueno, ni parrillan txikitan, egon nintzen plentxean, ondartxapen, eta Izatez, plintziakoa zea? Hori da. Naiz dela nahi zornozatzen bat omen zamudio. Zamudio. Hori da, bai. Eta han hasi nintzen, Tomasekin lanean, eta han ikusi Tomasek nuen, zer dauka jatetxia? bai, Jatetxea. lehen zegoen jatetxe burua zen. Bai. Eta orduan, Pixkat, tan ondo esplikatu ez. Zupentzatu nizara Gipuzkoarra. Eta tartian joten gela Bizkaira. Eta orduan, han berak dauka jatetxia, 6 zenekin, hemendik gorantzia bialdu behar dizkiogu, eta hori guztia. bai, bueno, orain bere semeak ere daudean, Jarraitzen du, bai, gorantziak Jatetxearen izena? ondartxape, Ondartzape, eta Bai. dago, esan duzu? ondartzan, plentxak ondartzan, Plentxak plentxak gorrizko ondartzan. Hori da, bai. Eta hasi nintzen igual ia ikusten eta begiratzen Bai. eta gustora egoten Bai. horrelako zerbitzuarekin. Bai. Eh? Zuk lehendabizi egin zinun ikasketak, eta gero bertara juntzinen praktikak egitea. Bai, hori da, Eta, claro, praktikak eginez, ezagutu zinuen parrillan aukera. hori da. Zerratik eskola askotan ez dagoelako parrilla. Ez dagoela. Orain, Ez zera, ni Leioako Unibertsitatean ikasitakoa naiz, eta Bai. han ipini zuten ja igual orain 2 urte Bai, edo. zuirten ondoren konturatu Bai. dira parrilla ere erakusteko bai. zea dela. Zu pentsatu zazue, hemen Euskal Herrian zen badagon parrilla, bai sozidadetan, jatetxetan, Bai. eta gero eskoletara juten geha eta parrilla falta. Ezkerrak gaur egun, ja... Bueno, hori zen ere, igual, ikasteko grina sortzen zuena. Hori Zeren, da. ere ez zegoen Bizkaian, hitz egiten dut. Ez zegoen ere parrilla onak ikusteko Ikusteko lekurik. modukoak, hori da. Leku asko. Oso ondo bat, Tomaseita, bezarka da handi bat, eta bueno, hemen jarraitzen du behar, Bai. nagusi dela, Gero ere, Fontene berrian. Fontene berrian, Zamudion. Bai. Gero ere, zera, Orioko Katxina eta Zizarion, beste lagunen bitartez, Bai, beste gauza batzuk. han izan zinen Han ikasten. izan ginen, Oye, bi eta... fenomeno dia, Bai, eta gero Bai. Luis Mari Zizariokoa ere lagundu zigun egiten gure Parrilla nola egin, eta bai. da, 5 metroko parrilla. Bitu zabaltzen egia. Bai,
Hori da. Igual bat zabalduta honea ateako dut, o nola izango da? Dana bate ateako ditugu? Bai, danak batera. Dana batera. Ja, danak batera. Euskal lagundu ez, hola pakien utzi? Horrela, pakian utzi, bai. Hori da. Ba, mendikan bezarka handi bat baitare, nik laguna, bai Luis Mari eta baitare katxinakuan. Hori da. Bueno, nik, zera... Jose Manuel. Jose da Jose Manuel. Jose Mari. Bai. Hori da, Jose Mari. Hauek ez ditut hain handiak ekarri, zeren nire zera... Hornitzailea edo ere sukaldaria probak eginez, ba ez genuen oso onak ikusten, hainbeste... Hain handiak ekartzea. Neurri haure primerakoa da, bai. Bueno. Bai, beira, zabaltzea bere berotasunekin. Ia badaude. Hori da. Bira zabaltzen nahi dian, gaur bai. Bueno. Hau gauza harra da. Bai. Askotan gertatzen da, notartzen gabiltzanian jatetxian da horrela. Zaten, bueno, jango ditugu kokotxe batzu parrillan, almeja batzu parrillan, ezakize gamba batzuk, eta ego arraia, eta zeiru itzen asko, eta zaten, bueno, asko igual ordaintzeko orduan asko. Almeja hauek zer da, hau da gozada bat, patu behar da. Betetzen du azkenian, baina gozatu egiten da. Guk ere, goza egiten da, baina guk ere nola berria garen, merkatuan, ba ere, zaintzen dugu ere prezioak. Prezioak ere bai. Guztiena. Hori. Janaria, edaria. Hori da, kompensatu eta bueno. Bai, hori da. Zeren ere gure restaurantea edo gure baserria, ba ez egoen moldatuta kartako eta parriara, kartako zerbitzura. Eta orduan, ba... Karo, ezan oso berriak zarete da, bost hilabete da makizue. Nahi dazuk esperientzia beste jatetxetan eduki, jatetxe hori hartu duzu duela ila 6 hilabete, ez da? Bai, apirilean. Apirilean, eta izea toke berri bat ematen, eta toke horrekin, ba nahi duzu parrilla zartu, eta bezeroak oitu iman. Oitu den behar dira. Bueno, badaude batzuk, ba, ja zaudela irrikitan, ez? Parrilla bat egoteko inguruetan, bai. Hori da. Zamudio inguruan, ez da? Zamudio inguruan, bai. Aki, ba, listo barrura? Venga, bagoaz barrura. Bagoaz. Hori da? Barkatu. Venga. Bueno, batzukia badaude irekita. Beste lagunde egingo diogu, ez da? Hori, egin lortu gabe. Botatzen dugu guztia platerran. Hori da. Eta zabaltzen gu beha, pixka falta duen egelatiko. Tanta bat bakarrikan, Bai. Esan ezke hola, zabalduta daude, baina bueno. Eta egindak pasagabe ere daude. Oso garrantzitsua da. Bero da. Ez dakit, testura hau eukitzea, oraindik ikusten dela bustita dagoela barruan. Hori da. Hola xen. Eta orain, oliba olio pizka bat botatzen dugu gainetik. Eta badaukagu platerra eginda. Lehen da biziko platera gaurko honetan fin-fina almejakin, txirlakin. Getariako txakolina bakarrik falta zaigu. Bueno, eukazentan bizkaikua, baina bueno, hori geoxo hartuko dugu. Bueno, gure azken ikutuak ezan, eta bagatoz. Txirlak gatzatu eta parrillan zabaldu. Oliba olioaz busti eta aurkeztu. Prest daztatzeko. Hain nintzen pentsatzen, bueno, ondilenakin hasiko naiz minutan, adia ondileak. Hasiko naiz honekin. Egarra da ben. Zerbait nahi garen behizu esan, zure webgunea, o... Ni beste da jendate. Hau zure izenia. Bai, webgunea bai daukagu, www.asadorfuenteneberria.com. Edo berriz ere, telefonoa nahi bat duzue, bederatzi lau bost bi, 2 3 7. Oso ondo, hau Bizkaitarren izenia. Zera, kampanadak bezala, ez? Pam, a ver. Eta azkenengoa zoragarria da belako, hori da. Emaitza ez dut emanuaren ikan, ozak ez zoragarria. Bueno, esango diot. Hamilton da gure mariskeroa, Valentzia eman? Kantabriatik etortzen da. Guri, hauek galizarrak direla,
eta hortik. Zure hornitzailea, ezta? Bai, hori da. Hemendikan bezarka handi bat. Eta lasai, hau nire lankidientzako. Bale? Banan guztientzako. Lehen da biziko platerakin bukatu du, baina bagatoz bigarrenakin.